Kaixo lagunok, eta ongi etorri txorienera. Nola izan, a ber, zela izan dure? Beti iten dut odan. Ah, ba, hola, dan, aneko bai, ez dola. Ani aurra, behira goten azadia dieta, anekien. Claro. Bueno, ba, txorienen gaude, sorionak eitor, gaur nian nahian urtea die. Edo bihar. Edo bihar, baina, bueno, ba, ba, bi egun gora bera beti, amak usten dit, margen hori badauka, biru, baina, bueno, normalen, amazan guazera pajarazoko dut laster da, gaur eitarren sorien ari eta, ordain, ja, eguneko jakingo dut, ero ez dela bihar die, baina, bueno, hemen dirien. Kontua da, gaur astelena dugula, txorienen gaudela, eta bi errezeta beti bezala, astelena dugun hontan, bueno, badakizu astelenetan barazki jalei edo vegano egiten digula holako kinu bat, holako errezetak egartzen ditugu, eta gaur hori budaren katilua, o buda bol deitzen den holako errezeta prestatuko dugu. Ezera deitzen eta, zure anaixa? Aitor. Aitor, zigorrek ez dutzen estarta batein nik tarta ekarri dute bigarren errezetarako, zure urte betetzerako. Bai, txura hona duk, Aitor. Nik ere mungutzu gero, lasa. Baina, bueno, handeiak irinak eta zutxu jaten, eh? Ez. Baina, ez dakite... Buda, zuk ze prestatu bietzazu. Bai, nik, buda, esan dagoa, ba, bueno. Horako katilu batean, honek, ba, pixkat, plater bakarra izaten dien, ez? Oinarrian, letxu gero, horako oinarri bat jarriko dugu. Bai. Eta gero gainean, humus bat, albergini atzuk, aguakatia, gero ingo dugu, tofua baita plantxan ingo dugu, hartatxikia ingo dugu. Plater bakar moduan, onlan danetik izango duena, eta hor aukerak mila dituzue, nik hauek ekarritut, baina gero bakoitza moldatzea etxean daukanera, ero gustukora. Nola ingo duen hau? Oin esango izuet. Tofua laukitan moztu eta soja saltzarekin eta espeziekin ontzen utzi. Harta txikia, uretan ero saldatan, egosi. Humusa ingo du txitsirioekin, erremolatxarekin, tainarekin, limoiarekin, baratxuriarekin, eta hori ere gorde ingo du. Gero ospinolio bat ingo du, limoi ospinolioa, hori ere gorde ingo du. Eta ero azkenean izango da, dana, bueno, bajartzia, alberginia plantxan ingo du, jarriko inarrian letxugak, askotarikoak, eta ero gainean alberginia, aguakatia, gure tofua plantxan egin da, dana, hemen kainien induguna dara, jarri, txukun-txukun poli-polik, eta ospinolio berezi horrekin ondu-ondoren, jan. Orduan, esan dakoa, lehen lana zein daukau? Bueno, ba, denbora gehien emango diguna, bueno, gehien emango diguna, tofua ontzen izango da, ze tofua, bueno, ketu hartu dut, eta ne, badauka, bere gustua, eta nortasuna, baina nik aukera bakizu, nahi hau izaten du, beti, pixkat, ba, etxien dauzkazuen espeziero belarru zaintzuekin batera, eta soja saltzarekin, ordu erdi gutxienez ontzen utzi, hortik gora, ba, zuen nahi duzuna. Eta gero, ala ere, plantxan kozinatu ingo du. Gordinik inoiz ez. Eta gero, jaungo harta txikia garbitzen, egosten normal-normal, ez du ingo, bi, ez, urpilatekin gero iragazingo du. Orduan, egosi, bakarrik. Oso ondo. Ba, bueno, buda boli igualin, etzuko sinuten, ze azken aldixan, ba, modan jarri dan plater bada, ez, eta jatetxiak eta badabiz askotarikoak zabaltzen. Geixen bat, ba, bueno, barazki jadientzako, eta veganuentzako, eta izena bitxia da, ze nik betidanik entzun izan, bueno, betidanik, azken bola da ontan, asko entzun izan dut, baina esnakixen, hortiz atorrela, eta antza, esaten da, buda, ba, zoiela, ba, ba, bueno, bere, hor, aldamenian bizizien, bizilagunei eta janarixa eskatzen katilu batekin. Bai. Eta orduan, jendiak botatzen zotzen, ba, egunian sobra hojako noran janarixak, soberakinak. Bai. Eta orduan, ba, berak, elkatzen zitsundanak, eta ziren, ba, hori, orekatuak, osasintxuak eta koloretsuak. Eta zu, joaten zarenean, buda katilu bat eskatzera, buda bowl bat eskatzera, bakoitzak, errezta bakoitzak bere... Hori ez, bere errezta dauka. Gainean edo zer, zan da guztoko gauza jartzizkizu, eh? Hori da guztoko gauza, ba, batzuk harrikotzie, harta txikia bestatzuk, arroza beste batzuk, ba, beste zereal bat, barazkixak, aragixak, bueno, hori da, da, izango bezan bezala, plater kombinatu bat. Eta usteot, gaurko egune zero holan, duela denbora pia buda jaiozela, eh? Hora, budarena gaur, da, bere jaiotzagatik ero, sasoi ontan ero... Zigori bilizan, ba, kurko behin eri otzan omen esplater bat ingot, eta gero buda jaio salako bebai. Hau da, Aitor eta buda gaur. Hori da. Beti, aldal hartatxikia, kinoa, eta olako gauzak, arbitzea pixkat, komeni da, eh? Ur pixka honek hautza eta xente izaten dute, arrozabe garbitzen baduzu, ez da, oitxura txarra, eta dilistak eta lan garbitzen baituzue, olako gauzak, garbantzuak, babarrunak eta dena garbitzea ez da ohitura bat ere txarra. Hemen, esan dakoa, ni bota diot oreganoa, kuminoa, piperrautza eta zer gehiago, gatzik eta ez diot bota, ze soja saltza bota diot, baina hemen jengibrea, kurria, erosuri,
zuek otutzen zaizuena. Bakoitzan gustora, baina beti barazki jalia, ze Buda barazki jalia san. Orduan, ba Martha Stewart, basa, Martha. Bada ezagutzen zu Martha? Martha, ba, aspaldikoa. Bai. ba, bueno, Martha, bada sukaldari bat oso famatua dela Estatu Batuetan, eta bueno, arek dauka imperio bat da aurkeslea. Zutani bezala, zukaldari xabe, baina, bueno, baditxu ba, liburu pila bat, jatetxiak, eta da, han izarra. Han geure argina no izango bazan bezala, bae. Carlos. Orduan, ba, Martha Stewartek, Martha Stewart izan zen, lehena izen hori erabiltzen, Buda Bowl izen erabiltzen, ba, plater kombinatu honetarako. Bai, hori da, beraz, ba, bueno, horrezkero, asko erabil izan da, eta... ba, Estatu Batuetan jaio danez platerau, naiz eta Budan izena eraman eta eurek ikusi daia zelako portzentaia gauki bitxun plater bakoitzak. Hau da, ez da edozein gauza jarri eta nahi beste ero ez. Hor badaude neurri batzuk errespetatu behar direnak. Euneko 35a beti izan bida barazkiak. Vale. Hau da, sasoikuak aldo zubotako sinatuta, gordinik, erreta, baina beti barazkixak izan. Barazkia. Bai, barazkixak guakamolie be, bai, barazkixak. Bai, eta gero letxuga oztuak eta azpian jarriko. Humusan, limoian zukua, be. Baita, bueno. Vale. Ez? Barazki. Vale. Oso ondo, ordan, ondo, orduan. Vale. Euneko 30a, aziak. Aziak? Ez dakit. Aziak, ze gure da benesan, igual, nik batzutan ikusi dutolan sesamo aziak eta, baina behitu hemen humusian dauzkau, ze azkenean taini eramango dau, eta taina bakitzue, ba, aziak diala pirrinduta, olioa, be. Igual, bai, sartzen dar. Azi olio bat erabiltzen badugu, ba, bueno, izan lehik, vale. Eguneko 35a, ale osoak, hau da, harta txikiak kasu honetan, arroza, bueno, harto beltza, bako zagurean da bena, 105a. Hor, kalkulatzen ibili biharra, be. Harvard platera, esagutzen duzu hau dela, plater baten irudixa da, horrek, marrak, erraixagoa da. Bueno, 105a, proteina. Kasu hontan, proteina daukau, bai? Proteina daukau. Hori da. Kasua, vale? Eta 110a, saltza. Hala, guakamolia zu jarri betzazu, edo hau Pero, nik, ospin olio bat ingo dut. Limoia eta ba, olioa daukat. Ez da, saltza zer ditzen dira? Bai, saltza edo ospin olioa, edo... Ah, bai, Jordan, ja neurri eta ezin zara hortik, ez gora ez bera. Hori da. Nik batzutan ikusi dut jatetxietan ze ba geroz eta ez dakit ezagunagoa da platera hau, ez Buda Bowla eta Buda Katilua eta ikusi izan dut ba holan izen originalak dauzkiela. Ah, igual ostadarra, ta bara, hor remolatxa, gero holan zeuse berdia hor ostadarra. Orduan nik emongo zutolan igual ez dakit plater baten osagaiak, eta zuke esango zezu Buda Katilu horren izela. Ah, bale, itxoin, eh? Nik hemen, bakizu alberginia pixkatero, berenjenak mingotz puntua dukatela, eta horri zerritan jarri alditu horretako gatza platerean jarri, gero gainetik boteko dugu, tekusiko duzue, zelan segituan, bat tanta batzuk ateatzen dien, eta horrek papelarekin zurgatu, ero urra txorrotetik pasa ondoren, ba gero, plantxan inbarritxugunez, nahi badugu inaldu, ez duzu ezertan egin behar ez da nik, etxean normalean, hau, pausua bestut egiten, baina, bueno, ondo dago jakitea. Eta kuiatxoarekin egiten baduzu ebe, izerdi berdina botatzen du, edozein, bueno, azkenean gatzak, edozein barazkikin olango gineko lehen. Hau zera, kuiatxoak ez dauka puntu mingotxoari. Ez dauka, ez, baina egia da reakzioa, uste ma dituzu, nio maten plantxan ibili nintzen egin, dautzi nituen hor gatza botan, ez da izerritan jo nintzen, eta bultan egon nintzen egin, berdin, holan txantxakak horretak izan. Niko, itxuria daukat, irestontzi baten itxeko hori. Holango porra, irestontzia, eta hor barruan jartzekoa. Bale, a ber, humusa ginaziko naiz, osagaiak hemen jartzen, izango dira, garbantzua. Tainia, dala, sesamo aziekin indako purea, ero. Gero, baratxuria talba botako diot, erremolatxa zatiba ze gaur izango da koloretsua, ordan larrosa kolorea utziko diot, limoi pixka bat, eta gero ur pixka bat jugu naiz botatzen beharra da. Ordan, eta gatza, hau izango da, gure... Orduan, erremolatxa erabili duzu humusa iguala. Humus larrosa ingo dut. Humus larrosa iteko. Ba, kolorea berren duen, ez? Gure, ez, ostadarra ero ez den duen sartu nahi, ba, bitxu, mintxe. Orduan, zuk, nik esaten botzuta ber. Bota. Barazkixak. Ba, jarriko dugu. Azalorea. Bai. Eta kalabaza. Azalore zuria, azalore normala. Zuria. Bai, zurisa. Bai, zeizango da zeolan neguko Buda Katilua. Eta kalabaza. Bai, gero, osto berdea jarriko espinakak, ziazerbak. Bai. Zerealak, kinoa.
Gero landare proteinak jarriko holan, dilista egosi batzuk. Bai. Asixak kalabaza pipak, ze kalabaza erabili dugu. Eta gero saltza baten ba pesto bat. Hau, pelikula porno da itxuko zan. Oso berdea doa, ez? Esan dugu horrek hauza, berde pila bat esan dugu zu. Ez da izan? Ez. Aitite Jose Maria, lotasun dugu. Nola, zuna da ditu diosu ba. Nik ez dutzat, hori zan jokua zuretako, nik osagai batzuk esatia eta bueno, zuk izena asmatzia. Ba, milakua. Milakua? Bai, milapestako biletia. Txone, hemen, berakatza, ez da ulurrekutu, eh? Ah. Milakua berdia zan. Milapestako. Ah, bueno. Milako katilu bat. Buda katilu. Gustatan gati izena. Milakua, vale. Betxo. Bai, eta ontxe, bueno, erabili biuzu erremolatxia. Bai? Nik, ez dut inoiz entzun, baina, bueno, gure Julenek esan dozku, erabiltzen dela asko, holan, edertasun tratamendutan da. Ze, erremolatxia, bai? Ze, omen da, 180ra ura da, eta gero dauzka, ba, orako, azukriak, zuntzak, eta, baina bai asko erabiltzen da, orako. Baina, zer, arpegian, zertako, krema moduan, ero, ze kolorea, bueno, nik eskut, pixkat ibili dut, eta ja, larrosia dauzkaten benatzen bai. Baina, orako, kolorante natural baten dako, Espainian margotzeko, edo. Bai. Nik bak, eta intzinako Egipton, idala 4.000 urte, bai, erabiltzen zala, medikuntzarako. Bai. Holan, eurak azizela holan, asten, baina, nik beti ezagutu izan dut, Euskal Herrixan behintzat, abedientzako janarixa, moruen. Ez? Argiak eta erremolatxak, arbiak eta erremolatxak, erremolatxak eta arbiak, horre ziren animalixen dako jana. Eta gaur egun, kirola, txirrindularitza jarretzen duten entzako, bueno, baina gaur egun da, txirrindulari guztiek etapa bukatutakoan hartzen duten zukua, ero, dana, erremolatxa, eta goizetan gozaltzeko ere erremolatxa zukuan, eta, bueno, erremolatxa da, kirol munduan, moda-modan dagoen, bueno, zer bai, baina zuk esan dagoa, bau, behintzat, erremolatxa etxean jaten gendu, baina arbia, beti guk esautu du, arbia zen, behian da, gure etxean behintzat, behian dago zen. Bai, ba, bueno, erremolatxa Egiptotik edatu zan gero ba, beste herrialde batzutara, eta gaur egun ezagutzen daitxugu varietate pilo bat. Ba, dau, purpura koloreko hau da morea, dau horia, bebai, nik hori astot ezagutu. Ah, ez. Gero dau bat, txiojia, deitzen dana, hori italian eta asko erabiltzen dana, eta die holan, zirkuluak dauzka, eta larroxa eta txuriak. Die, bai? oso politxak. Ah, eta gero dau bat, zilindra deitzen dana, bai? Eta horre die, haundixauak, dauki gehiago olako patata itxura edo, boniatu itxura edo olako lusengak eta potoluak, eta hori asko erabiltzen da, ba, produkziorako eta, ba, edo, kontxerbak eitzeko. Olako kontxerba borobiak ez, baina saltze itxuste batzu kontxerbarako izaten diena, ba, olan, xeatuak eta bai? Ikusi itxuzu. Ba, askotan hori, baritate hori erabiltzen da, ba, produkziorako, gehiago ataralikelako, ba, forma berdinetik. Ba, men Euskal Herrian remolatxa, hau, gorria eta azukrerako. Araban, bueno, ba, zail ikusgarria dauzkate remolatxakin, eta danak, hori, ba, azukrerako erabiltzen da. Bueno, hemen botaz dio, limoixuko bat desente, nik, ba, neurri ondan gustatzen zait, 80 mililitro ero gutxora botatzia. Ta ina neurri berdinean, gero, jungo, ba, koloriaren arabera, ba, remolatxak gehiago gutxe botatzen. Bai. Baratxuria tal bat, hasiak endu dizkio. Eta oin, gatza. Eta birritzen hasiko gara, eta hemen, bueno, ur pixka daukat, behar badut, fintzeko. Eta, hau? Oso, no? Listo, egon zen, bueno. Eta zu, kirolari profesional izan zaren ontan, ikusi oso jende asko erremolatxata kontsumitzen. Eta entzun du pila bat, gero eta gehiago, horrela, nola da, zuku atatzen da, likua doratik, ura atara remolatzena, eta hori, jaten. Eta gerotak gehiago, eta, bueno, entzun da dukat, ez dut ikusi orain di, baina jarri nahi dute piruletan ero, komprimiluta izateko, ez zibiltzeko, eraten horren beste remolatza zuku. Eraginkorra izateko uste dut, desentera marra da. Honi, hola pixka bueltatzuk eman bengo izio, bello? Bai. Hola, tik, baitasuna. Osagai danakor sartzeko. Bai, berez nik etxian iten du bestearekin, baina egia da, hemen politiak eratzen dala. Bueno, ikusgarri xabeintzat bada koloria, horrek ematen dagoelako marrubi krema bat edo. Bai, baina, gaziak asuntan. Bai. Eta oso goizua, nik? Bueno, bada bai.
humus, bueno, bi mainoetan esan du, humusa gure txean asko hartzen dugu, eta maite du. Hau izango zen, bueno, ba, gure humusa eta remolatxarekin esan dagoa, kolore polita ulortzen dugu, orduan gure, ba, katilu honi, oraindik eta kolore eta itxura derrago emango dugu, hau? Geroko hemen gordeta. Eta hemen, harta txikia badoa, harta txikia, eiteko garaian ero animatzen bazate, neurriak izango ziren, gutxi gora bera, arroza iten duzunean moduan, eh? Olan, bikoitza ero jartzen diezu urarena, tapa jarriko diotoni, mm-hmm. Eta ingo gana itzali, eta bere beroarekin bakarrik, utziko du hor bukatzen, osanda. Eta geroko. Oin, ingo gana sartai batean, anakardo hauek frijitu ingo ditu pixkat, eta osanda. Sartai berdinean gero, jungo gara plantxan egiten gure Albergina hauek, ondo garbituta eta ikusten da, izerditan hasita daudela hemen txantxa hoiek, gero lehortuta garbitu ingo izkigu, eta listo. Vale. Bueno, ba, Buda katilu hau gabizena ez itxen, ez? Budak azkenean, bueno, ba, emoten dotza izena bere erlijioai, budismoai, baina gaur egun, ba, bueno, pertsona gaixenak ateoak dira. Ez? Edo ez daukie holan sinismenik, munduan. Mundu orokorrian, bai, eh? Bueno, gaztiak eta gero benaunaldi berrixeketak, gero eta, bueno, ba, ez daukie igual sinismen erlijiosorik. Baina horrek ez da gura esan, beste sinismen batzui bai, ba, ukiela. Alegia? Alegia holan mitoak eta, ba, gitzu, ba, gaur egun jendiak, bueno, nik entzunan lehen gunean holan eke notizia bat, bai. Gaztiak ateoak diela, bai. Na, gero horoskopoan sinisten da bela. Orduan, bueno, ba, ura izaten bada euren fedea, duk ze esango zau. Ontxe mito batzuk. Ez azkenia, ba, mituetan bebai jendeak sinistu itxen dau. Bai, bai, bai. Eta naiz eta zuk esan elikadura munduan gauza gezurra dala, eurak barneratuta badauki egisa dala, hortan ez dau zeitxerik. Orduan, nik botako zut, holan mito eta ber, beretan, ezagunenak, eta bai. Zuk esango zu, profesionala zarenez. Habe, zukaldaritzarekin lotura bai, daukatenak? Elikadurakin. A ver, bota. Bota, profesionala, profesionala, ni. Bueno. Esa. Elikagai bat apur bat berotzea nahikoa da bakterioak hiltzeko. Apur bat berotzea? Zer, apur bat bada ez. Hor, temperaturatzuk, bueno, gu gainera, a ver, Katerineko enpresetan lan indugunok, egoten ginen egun guztia termometroarekin. Eta hor, errespetatu behar ziren temperatura batzuk, eta denbora batzuk, eta zerbitzatzeko garaian, temperatura horietan, bageniken, zebestela, ba, hortik aurrera, bueno, ba, gutxia guzti bat zenun, hor, gero, akelarre bat egongo zen, bakterioena, orduan, ez, hiltzeko beroa beharra. Zuzena hori gezurra da, azkenean bakterio batzuk bide daue, 100 gradutik, 120 gradutik gora juetia. Bai. Orduan, ba, bueno, ba, frijitxu, edo egosi, edo, ba, hori bai. Informatu inbizela da, ba, hori, elikagaian arabera, kosinatu. Bai, beste. Beraz, gezurra, beste bat. Neguan, ez da biharrezkoa elikagaixak oskailuan sartzia hotza itzen dagoelako kanpuan. Ja, claro, kanpuan izaten baditugu, bai. Etxean izaten baditugu barruan 23 gradutara. Kalefazinua ze temperaturan dauen nola horren arabera ez. Baina zera hotza? Ze gauza bada gradu bat eta gero da kanpuan igual itxe itzula 12 gradu. Eta zuk uste duzu, ba, bueno, terrazan utziko eta osten, hotza itxen daulako, hotza zuretzako. Baina bakterioentzako... Baina hori, Patriz, zenba jente egiten du, uste du dala bere labea dala labe oskailua. Eta zenbat gauza jendeak hartzen du, eta hartuta, ba, berua dago, bueno, eta labean uste ditu urrengo egune arte, ez? Urrengo egune arte labean hor daude oso gustora 40-50 gradutara jetxiko da, bueno, gero jetxialda, 14 pikura, baina handaude, bueno, parranda bat irekitzen zuen labea, goizean hane, bueno, oraindik azterrau errez, urrengua izango zen. Ordoz posposik. Bai, baina nik etxean, egia da, neguan, eta guztien duanean, kabean, 4-5 gradu inbehar dituztela, gauza asko, arrain sopa bat eroiten modu, dero zerbait, balkoian uste duan dela ostutzen, eta gero, gogoratzen banaiz, oskaioan sartzen dut, baina ez banaiz gogoratzen banaiz larritzen, neguan. Zebestatzuk. Baina, bueno, gaur egun dauzkagun neguekin be, egunan arabera. Bai, bai, ze bai. Negua izatiak, bai, bai, ez daukazerik usi. Ez du esan nahi, orduan, elikagaiak beti, edo, bueno, ba, ahalbo duzue behintzat, oskailuan gorde, mesedez. Bai. Behin, hori ezin bestekoa da. Ostuta gero, utzi temperatura bai. Jeisten, ez du zetan ostu beharrera bat, baina gero oskailura. Beste atzu esaten dute, oskailuan ezin da zer beroa sartu. Bai, sartu alda. Zuek hartu aldo zue, hau, hone, irakiten dagoen salda hau hartu eta eroskaioan sartu aldo zue. Zer lortzen duzu hor?
bueno, ba, zuen oskailua lan gehiago egin behar izatea. Energia gehiago gastatuko du eta askotan egiten baduzue, ba, motorra gehiegi forzatuko duzue eta errein alduzue motorra. Baina produktu hori esaio ezer gertatuko, berez hobea da, ze azkarrago olako enpresa handietan daukagu. Abatidori hori ditzen dienak, olako pasillo luze batzuk, olako ventiladore luze handi batzuekin, hotza ero, batzu nitrogenoarekin, eta hori egiten nahi duguna da, ba, 40 minutuan, 85 gradutatik, laura jeistea. Eta hori izango zen, honena, etxeko oskailuarekin, baina duzuna, purtu. Abitu. Beste bitu bat. Arrautzak beti garbitxo inbidie jan baino lehen. No garbitzen dauz arrautzak? Ez edes, altzatu eskoen norbaitek arrautzak. Nik ezagutzen dut. Arrautzak garbitu? Beitu, ezagutu nahen behin, gizon bat, ibiltzen zara olako esprai urdin batekin. Olen, gauzak bustitzen eta. Baina hori esan garbitzeko. Osan, distira emoteko. Fresko puntua emateko, osan, bai, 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 ezagutu ni pertsona hori baita. Baina hori esan, fresko itxura bat. Txorineko zuzendaria. Ez, ba, ez, nik ez dut ezagutu inoiz, baina igual. Bueno, ulertu dezaket, nik ez dauen sekula ingo baina, igual zuk eroste dituzunean, baserriko arrautzak eta batzuk etorten die, ba, lokatzakin, da, bueno, etorten die hor. Lokatza hori, ba, euren kakak. Baina, bai. Euren kakak, bai. Fina gure naben izate, baina, bai, etorten die, ba, zikinak. Eta orduan, igual, ba, bat egon bat, igual, ez dagoela ino itxuta, bola, bere lehengo, ez dakit indarra edo, izango zan, ba, hori, uretik pasatia, edo garbitzia. Eta hori ez da sekula inbiar, ze. Papel batekin, eronei, otrapu batekin, alda, baina uretatik ez pasa, mesedez. Ez, bestela, karo, badakitzue, arrautzan oskola, gala oso porosoa, orduan zuek. Ura sartzen dozue, kanpoan daukien bakterio danak, hau da, salmonelata, ba, barrura sartzeko arriskoa undixa daukie. Orduan, arrautzak ez die, inoiz, sekula, garbitxu bier. Bai, inbardana, beti, maionesa bat, zerri behar duzuenean, kraskatu, beste alde batean, eta gero, krak. Orde. Ero, bestela, inaldu zuek, kraskatu hemen, katillu batera, eta ero, katillu horretatik, sartaira, ero, maionesa inbardu. Hor, ja izango zen, oraindik, hobea, ba, zikinduko dituzue bikatxarro, baina, bueno, nahi gozu, duda ero baldin badukazua, aukeran hori hobea. Bai, horako segurtasun gastronomiko aldera jota, hori izango da, ba, aukera zuzenena. Beste mito bat. Bota. Kontserba garriak txarrak dira. Segun ze kontserba garri, ez? Nahi dut esan, ez dakit. Ez dakit zer, zenbaki horakoak? Batzu berrez. Claro, eske horrak ez die kontserbatzaileak danak, kontserbatzaileak eta gehigarrixa die be bai. Batzuk horrek ez dakigu ze dien, ze izen hain arraldo dauke. Zer dien deitzen dio kontserbagarria? Ospina kontserbagarria da. Gatza kontserbagarria da. Olioa kontserbagarria izan alda. Hori da. Orduan kontserbagarriak estira txarrak, bere ba se, ze bueno, kimikoa nahiko dute esan. Eustetan ez daik bot, gani botatzen zaio. Mitoa da, kontserbagarria da nadie, ze, eta hori gezurra da, ez? Azkenean, jendiak, ba, dauka tendentzia hori pentsatzera kontserbagarria daukan dana, prozesatua dala, eta hori, ba, osasunerako txarra dala. Eta hori ez da holan, ze, ba, kontserba batzuk, bueno, biharrezkoa daukie kontserbatzaia hau izatea, bestela, ezin izango genitxun jan, eta bakterio horrek akau, eta beraz, ba, bueno, derrigorrezkoa die. Mm-hmm. Beste gauza bada, ba, gehigarri pila bat aukitzia, eta osagaietara joen, holan, begirada bat bota, eta gogei osagaietatik, 13 izetia, 405, ba hori, MK bat biru, eta, eta bueno, ba, holako izen arraruak, eta hor danez, baina kontserbagarri normalak, ospina, gatza, limoizukua batzuk, jartzen da hor, azido absorbikoa hori, limoizukua da. Zahardu, egotatzen zaila. Hori da. Narik beste mito bat ezagutzen dut, hori etzauen zerrendan, baina lehen gugunean olan bidixo bate ikusinan neska batena, eta neska horrek esaten zauen. Ai, jo, betxu, hau daukate oskaiuan, eta zen olako tomate kontzentratua latatxo bat. Bai. Eta lizuna dauka, hau da, mo, antzerako hor, lizuna. Lizuna, bai. Eta esaten zauen, bueno, baina hau koiara batekin kendu, eta hau jangarrixa da. Eta hori, ez da bape holan, hori ez zinistu. Segun noizkoa da, nik onartu beharra daukat. Zigor, mesedez. Nik erabilizan duan, segun noizkoa dan. Zigor, ez. Ez da inbien. Vale. Hau da, lizuna bada, karo, zuk ikusten dozu lizuna, baina naiz eta kendu koiara batekin, bestian igual, hombre, geruza bat badauka, baina potoaren gainekadian izkinan baldin badauka, eta probatzen dozu bako, eta espada olako pikante puntuarekin. Zigor, ez. Osa, zuk entzen duzu geruza hori, eta naiz eta lizuna ez auki,
Claro, bestia igual, itxuran, begibistan garbi dau, baina bakterioak hor egin dau ia bere jolasa. Ba, ni legunean bota nuen. Gazta oso bat ekarri ziaten, Roquefort jartzen zuen. Dana lizunduta barrutik, baina horako grisa eta ez da izertan, ze saldu diate? Dana bota nuen. Hori Holanda. Hori Holanda. Ah, oi, zera. Ba, bai, zuk mito olan ezagutzen dituzu mito batzuk olan zabalduta dausenak eta bueno, ba, iztienak olan. Bueno, asko entzutan dut, hori, oskaiukoa, esaten, eragiten diona, hori, ba, oskaiuan beroak saltzea gauzak, jendeak esan di bai baino horietan, baina hori pentsatuz, osagai, produktuari eragiten diola horrek. Bai. Ez, eragiten dio, oskaiuari bakarrik, ze oskaiuari, bueno, ba, lan gehiagin bardu, zerbait beroa sartzen duzunean, oskaiua ostu inbardu, eta orduan lan gehiagin bardu, eta orduan motorrak, hoxe, ba, xia fortzatu iten duzula, baina bestela, eta, ez dakit, oin bertan ez zaitotutzen olan, ba, bat ere, ez dakit, bai, zukuena, vitamina gorri, ba, itxan jakela, jo nitxan diela, esprimitzen duzunean, ero, askotan aipatu duen kaban botilana, oraindik ikusten dela, bar, goiara basartutan, eta horrekin burbuiak ez dira ies egiten, eta holakoak egia esan, ba, bueno, indik ikusten dira batzutan. Eh? Zenbat mito, zuek mitoren bat holan ezagutzen bozu eda, grasi seitzen botzu, bidali email bat txoriene abildua eitebe.eusera, eta gu, ba, irakurtzeko prestegon gara ze, holako batzukin be, barre batzuk botatzen ditu. Ba, eta batzu esatu, batzu zentzuna daukat, eh? Eta beste atzu, ez da, honek ez dauka ez buru esanka, eh? Zordan, bueno, bai. Takit, eta zuk esan duzuna, gaina egongo da jendia, euneko eunean sinisten duela, eta hu, ez horrelan da, eta ez, nik jan izan ditut, tilista batzuk, zeikoan oskaiura sartutakoak, eta urrengo eunean zeukaten, ezin zien jan, eta ba, ez da oskaiua batek izango zen, bain dituzunean zerbait gaizki egin duzulako. Errezetiakin, zigo zelan bueno, ba, ja, bukatzen, bueno, falta da nada, hemen azkenengoa, ja, sartai berdinen, esan dakoa, tofua, nahiz eta kozinatuta dagoela ematen duen da, beti komeni da, o egosi, o labian zartu pixka bat, kozinatu ordu erdiz, ordu laurden ez berdin da, ero plantxan eitea, eta gaina beste ikutu bat emango dugu. Ja hor, tofuari indioguna da, guk hor jarri dugu sojarekin eta espeziekin, eta lortu dugu, bueno, tofua bakizu, zaporek egin iztaukala, orduan ondu indugu, ez? Orduan, humusa, egin da daukagu. Hemen, gure harta txikia ere, dagoeneko, egin da dago. Hau utziko du pixkatoin, ostutzen. Bai. Eta izango dana da bakarrik, bueno, ba, hauek plantxatik pasatzia, eta ero muntatzen hasikoa. Oskai joan daukatola askotariko letxua osto batzuk, eta jarriko dugulako katillo baten oinarrean letxuak, eta ero jungoa iskina batean. Euniko bak zelan bazien, bueno, gero atarako dugu txuleta, eh? Ogeita ma bosta barazkiak, ogeita marraziak, ogeita bosta ale osoak, bai. Ama bosta proteina, bai. Amarra saltxa. Zalako bai. Memorixa, eh? Bai, una. Bueno, ba, gero hori montatzen etorriko bat. Oin, hauek, plantxati pasatu buelta batzuk inmango iskiot, eta ero etorriko gara, gure errezeta montatzen. Hau, mokaduko tamainotan, moztu behar ditut, onditxo inditut, da, oso geratzen diolen, eh? Bai, honek bitxu, arrakazta asko gizoko zauen Amsterdamen. Zinek? Plateronek. Eba. Bota. Ontxe, salduko atzut, tofu, emendoz tazuta. Ah. Ba, sinatu dobilako hiri hortan, olako itun bat, deitzen dela, plant-based treaty. Eta zertan datza? Bau, ituna sinatzen da bien honek gobernuak emangotzie diru gutxi hau animalitik etorritako proteinei eta indartuko daue geixa hau, hori, landarietan oinarritutako proteinak. Aha. Orduan, bai, egisa da han egona zela holan nire kontu ikertzen eta herberetan, ora Holandako herrialdean dagoela 110 da barazki jalia. Euneko amarra, eh? Euneko Osta, amarra. Asko da, eh? Bai, nik geixau, holan, argitxu oztana, ze Indian banak isen, ez? Euneko 40 dala. Mexiko, 120 barazki jalia. Abitxo. Pila badala. Alemania, 110. Bai. Eta Espainia, estatu mailan, 100. Beraz, horrek, bueno. Ez, bakoitzak. Ez, batzuk esaten dabe, jo, igual, ez dakit, Espainiako gobernuak bai, igual ingo da, golako lege bat. Ez dut ikustenik jendiak olako gauzak bultzatze itxunik. Egin zen olako inkesta bat, Holandan. Bai. Eta 70-ak esaten zauen bultzatuko zauela gobernuak itxen bat zauen ba, olako gauzak. Egin dartzia,
Bai. Ba, proteína vegetal gehiago eta animaliakiko gutxiago. Orduan hori, 170ak bultzatzen badau, ba, bada, Euskal Herrian ez dakit hainbesterako helduko ginen. Ez dakit, baina, bueno, egia da, pixkanaka gero eta gehiago, jente gehiago dala postu hau egiten duena, holan barazki jalero, izatearen, eta, bueno, hor dagoen zerbait. Gugeuk, danetik jaten jarraitzen du eta danetiko sinatzen, eta egunekoak egon zaren nahi patzen egon zaren ontan. Gaur da, dibidia. Bueno, azpian, esan dakoa, oinarria, letxuga ostoa jarri ditugu. Azpiko izango da sorpresa, inbeste gauza jarri betza bainean, ez? Gainean, azpiko ez da ikusi behar. Hortan, horrek... Sorpresa, esan duzu. Eta, boin, bueno, ba hemen, nahi bezala, estaltzen, eta pixkat, ba, danetik jartzen, eta esan izu eguna. Baina, kuiatxoa ero baldin bagazue, kuiatxoa jarri, albergina jarri beharrean. Ez dakit, anakardoa beharren, intxaur batzuk, zuek, ikusi zen nahi duzuen, eta gorko eguna den ez hau, ba... barazki jalena, ba, guk tofua jarri dugu, baina seitana jarri aldo zuen, ero bestela, zaite, otutzen zaizuena. Saltze itxuste ointxe olako, bueno, oi asko veganotza saltze itxusten olako prozesatu bat. Ilar proteinak initzen da, eguneko, laro gita mapikua, oza, haunditxe eta gozua dagoenetan. Nik aukera nahi, betiko, oi askoa erabili behar dut, noski, barazki jalea basa. Orduan ez da Buda Bowl, Buda veganua santa. Bai, hementxe dago gure... Sigor Bowl. Gure hori da, hori izango zen Sigor Bowla, pixkate hori oi askoa tal batzu jarriko zizkiona hemen, ero, atuna holan gorri, holan salteatuta, gorritu talakotako... Hori izango zen plater kombinatu bat. Bale. Ez? Baina, katilloan jarrita, katillo izango zen. Eta, bueno, esan dakoa... Honi, falta zego, hemen dago, gure ospin olioa dala azkenean. Limoizukua eta olioa eta katzpiska bat. Honekin onduko du. Eta listo, gure lehenengo errezeta baukau. Honi, bakizue, postre zoragarria besterik ezaiko falta. Atzetik, eta lehen errezeta, gure Buda katilua. Ba, bueno, gaur, astelen vegano daukagun honetan. Nik postretxo bat, ekarri dut veganoa. Bai, bananak guzti txutor. Bai, arrauzik ez, urinik ez. Ekilore olioa. Bueno, hain txeko handoko zuet. Bai, hori da. Patri, zentratu nire errezetakin zaude. Zer da, zurea garrantzitsua da? Kasuri bez. Oso ona, tofua, oso goxua. Hau, bai, humusa, hau da, azkenean. Danak lan, zairo, humusakin. Txak, humus. Jak-jak, hummus. Oso ondo, ninkon ze... Jak-jak, banana. Txak-txak, zure anaixan urte betetzia. Eta esan dakua, pastel vegano bat egin dugu. Abai! Bai. Eskerrak abisatu duzula. Bananana. Eta horregatxik ez dago arrautzik ez gurinik erabiliko. Eta horren orde ez oran gantza eta ezetasuna emoteko. Nik aukeratu dut ekilore olioa. Oso, no? Eta, bueno, ba, guazen itxera ikusten duzu posto osagai dauzka. Bat bi, biru, lau, guaz, sei, ez dakik kontatzen. Sei osagai dauzka. Eta zazpigarrena, maitasuna. Ona hemen errezeta. Bananak egingo ditugu birrindu eta gero olixuakin, azukriakin, irinakin, kanelakin eta altxagarriakin nahasi. Nahasketa molde batera pasa eta gero banana bat jarriko gainean apaintzeko. 40 minutuan 180 gradutara, gero aluminiozko paperakin bilduko eta beste 10 minutu erreko temperatura berdinean, azkenik utziko gozten ordu erdi eta jatera. Beraz orduan, nik hemen dauzkat, 5 banana bat gordeko estazu? Ez jan, eh? Maitasunakin esan dozu? Bueno... Lasek, bai. Kostuekin ingo du munduko banana pastel zoena. Gero asalak endo ingo txau zerbitzatzeko, eh? Zer? Musuak emantotzazuta. Ta? Bueno, musu musuak izan badira, maitasunez jarriak izan badira. Ez da bine, gara zoik. Bueno, ba, Patrik esan dagoen moduan, bakizue guk hemen, eta behin baino gehiagotan, gaurko egunez, ero bestela ere erabilizan ditugu, ba, ordezkoak, eta holako... Ba, gero eta gehiago badaude errezetak ez, betiko errezetak izan direnak, ba, ekilore olioa bananarekin nazten dutenak, eta ikutu berezi bat ematen diotenak. Ai, ama. Punteria, nahi eta gero jumba zinean hori iten, Patri, ez aiz bateratzen. Enagun azbatuko.
Bueno, esaten ari ginena, inoiz, arrautza, ez? Errezeta batek arrautza daukala, eta barazki jaleek hartu halko zuten, baina vegano egin nahi badugu, ba, bueno, hemen aukerak eman dizkizuegu, ez? Patata tortilla bat inalda, txitsirio, irinarekin, daurarekin naztuta, ez? Horrekin lortzen dan orea, patata erregozio batzuekin hasi, eta patata tortilla bat inalduzue, bestela, honek linua ziakin eta urarekin nazita ere, nazketa horrek, arrautzaren funtzio, bueno, antzekoa ero berdina egiten digu, eta hor, aukerak badaude. Hori, arrautza kendu nahi bagendu. Gero, zuringoa. Zuringoarekin, arrautza den zuringoarekin zer lortzen dugu? Ba, ero, nor, merenge bat egiteko, ba, inaldugu garbantzuen urarekin. Aquafaba, ez? Hori, garbantzu batzuk egosten dituzue, eta ur hori, ez egosi txorizoakin da mesedez, bakarrik urarekin egositako ur hori gero erabili, eta horrekin arrotzen baduzue merenge bat egin dezakezue. Eta benetan oso, oso ba, antzeko ateratzen dela. Zapore aldetik pixka taldatzen da, baina bueno, azukrearekin dana estaltzen da orduan lasai egon. Hemen txaukau, bueno, inditzu dana da, hori bananak irabiatu edo birrindu krema bat lortu arte. Nik bai ikusi dut, bananak dauzenien ja oso onduta, jendeek itzen dauela holako sardeska batekin, zapaldu, eta bueno, ba, testuria bardina izango zen. Eta ontsi ingo dugu, ba, osagaiak nazi, lehengo hasiko gara, beti itzen dugun bezala, osagai lehorrekin, hau da, irina, gero altxagarria nik bikarbonatu aukera dut, altxagarria, gazta guen jaku, zerrendan apuntain bide. Bai, bale. Berez, bikarbonatoa edo olako, ba, bueno, gasifikante bat edo aukitzen bozue. Erabil. Bai, horrekin ataratzen da. Kanela hautzian, eta nik aukeratu eta sukre beltza. Oso, no? Baina, bueno. Edo zeinekin be, ondo. Beraz, lehorrak alde batetik, eta esiak bestetik. Hor, jendia duda dauka. Hor, bananak birrintzeko garaian, beharrezkoa da oliotan bustitzea hobeto birrintzeko? Bai, esan ardo txurixa, eh? Ah, bai, olio, ekilore olio, eh? Hori da. Este krema apuntu bat ematen di horrek, ez? Karo. Hemen, eta apurtxo bat gehiago jakereko zauze? Hor, injakun. Bueno, ba, espesa. Bueno, ba, hemen, oin, ekilore olioak ematen di bat eukera, ba, bakizu hainbat errezetetan, eta gainak oso gintzen da, ba, gurina erabiltzen dela, ez? Ba, bueno, aukera pekanoa, hortan izango zan, ero, margarina bat erabiltzea, azkenean dela, bueno, ba, gurin bat, baina, bueno, koipero, landare mundutik etorretako olioekin indakoa, ero ekilore olioa. Zenbat, bueno, zeinek ez du ezautzen etxean, ba, jogur potuekin egiten den, errezeta hori bizkotxoa. Tipikoa, ez? Tipikoa mundu guztiak induguna, nik onartu da askotan induela. Ikastolan ere maldiz. Ba, horrek zera man, nik horatzen naiz, ekilore olioarekin bazan poto osoa, eta olio-olioa erabiltzen bazan, poto erdia ero erabili behar zalat. Hore, bueno, errezeta hori holan, nik uste dut, egin duela denok, eta ero, txokolate duena nahi izan ezkero, ba, bueno, kakao pixkat gaitu eta horrela egiten zana. Bueno, bada holan, tipikoa baue bai, erresa da. Gero, neurrixak hartzeko, nik, bueno, ba, etxian beti egitzot pixua. Bai. Baina, haman etxera noia nean, berak ez dauka pixua. Eta horretarako behitu gondot hortzen da jogur potuan neurrixa. Pero koiarakada. Normalen koiarakadak izaten dira, koiarakada handi bat bada, mabos bat gramo ero izaten dira, hor beti izaten da ez, ba, gehiago kargatu. Biru gramo gora bera, baina behitu, lengo astean izan. Hori bakoitzan koiarakada, ostian, ze, beitu, batzuk ez da, nirik azukria bi koiarakada, eta batzuk botatzu ziolako. Moraino. Bai, baina, behitu, lehune ditzen gendun, aderriaren patata tortilla, ez? Hau, dekonstruzioa, ero. Bai. Bueno, ba, bere errezetak horren zehatzak die, non, kipulak eta olakoak errezetetan da, normalian, pisua iten da beti, ba, bueno, osoa agartzen dut, ba, 800 gramo kipula, pum. Baina, ero egia da, zuritzen duzunean, kentzen dizula, bi atalak, ez, ba, sustraien eta hori, gehi, azala kentzen dizunean, ba, hor tontoka, 50 gramo, badoaz, eta egia, nire olako errezeta batean, ba, ez doaz, inora, ez gora, ez bera, 50 gramo. Gozo gintzan beste hau zaba da, baina, bueno, ba, hor, adriaren errezeta nigo garatzen nire gaina hori zan, 50 gramo, kipula zurituta da. Izan zan, lehenengo aldia, ekusi nuenean, errezeta batean, ba, hori, adierazpen hori, ez? Zurituta, azenarioak, bai, zurituta, ja ziren, prest, kozinatzeko. Eta arrautzak behi gramoka, ez? Arrautzak, karo, zuk arrautzak eroste itxuzu, eta batzuk etortzen di, horrek frakak emoten da, M-taiakoak, L-taiakoak, XL-taiakoak. Kipula hori erregozteko, 250 gramo erregozteko, gramo bat olio. Gramo bat olio, ez da, ezer, ez da, zikintzen sartaian ipurdia gramo batekin.
Eta zen, hau, ez da ondo ongo. Baina, nire, iragaziten duzu gero, eta listo. Baina, bueno, horrekin bai lortuko zula pixka karamelizatzea, eta, bueno, hor, beste, izaten dana, trukua, eh? Olio gutxera hili nahi duzula, ur pixka gota, erregozte zabetenean. Emango tazu beste musutxo bat. Oin, labera jongo zara, baina, nean nahi handako zerata. Maitasunakin, egin bidi errez eta danak, eta hemen jarri dugu, ba, osagai, bai, eseak, bai, lehorrak, eta gero, bueno, hau, apaintzeko bakarrik izango zan, holako banana bat xaflatan, batzuk itzen dauena da, banana osua jarri holan. Bai, bai. Inuena, niko, san... banana, pra, bueno, ingen nuenean, hori, ostegun viraletan, bestaldean, gero, buelta magenean, bananako zorik ikusten zien. Hori da, hori igual, izatengo basan olako ba, molde luzenga baten, bai, ba, bai. Ondo geratzen da, baina holan borobilean, xaflatan bebai oso politx. Hau, gogoratu, nik punta, bakura. Intxaur batzuk, bai, hemen ondo, olako fruitu lehor batzuk ondo geratuko ziren hemen. Txokolate pusketa batzuk, bai, holan. Veganoa dira txokolatea? Bai, bada, bai. Bai, ez? Hombre, bai. Noski, mesedez. Txokolate ez neduna eskotza sujarten? Ba, hor daude, edari vegetalakin. Bitu, ez dakit badauden txokolate bai, badaus, esmedunak, badaus. Edari vegetalakin. Bai, bai, soja txokolate, eta badauz. Ah, bai, eh? Bai, bai, bai. Erotuta hori. Saltze itxuzte. Bueno, aukerak emoteko, bai, mundu esu, bai, bai, biharrezkoa da. 40 minutu, 180 gradutara, eta bagu segitxuan gatoz, baina pastelak kozinatutago. Bamentsa aukau, gure pasteltxua, pastela trinkoa. Eta ontsa ingo, ba... Eta, proporzioan da, zigor bezala. Txikia ematen du, baina gartzen zuta. Bizutxua ba, da, eh? Muskulatura bauka. Eta gantzak, bai, kilore ba. Olio gota diogu. Hori da, ordan, zatitxe bat hartuko golan. Txak, eta gero apaintzeko, golan, pulitxa ba. Mm-hmm. Jarriko zau. Zuk esan da zuen, hemen, eh? Txokolate pinporta zuk eren txaurranak, ze politxa geratuko ziren, da, ja? Horreko ziren, ez da? Aukera pegano izango zan baita. Hemen txe gure... Banana, pastel, veganoa. Tau, erditxik moztuko gontxe ez? Bai, noski. Ta, zuretako zati bat, netako bestia. Eskandu, ta, ja? Aitorrentzako pastel osua. Txin-txin, bueno, bai. Atzen egin du nik. Guxua, eh? Banana nadala, bai, mm-hmm. Nagaritzen da. Pila bat, eta... Ez, samu-samu, guxua dago, eh? Ontxe bai. Hori bai, kafetxe batekin, hau, lagunduta, hobeto. Hobeto. Eta gaurkoan, ikuste dozu ez, elako menu vegano politxe eta dotoria indugu, lehenengo platera eta postria. Bixer bai ekarriko menu politxa, beraz, urbildu zaitxez, txorienera, ze hemen egongo gara zuen. Gaurten, ur!